Kanpaia jo arte. Kanpaia jo arte. Basiko gara, atzaldeon. Eskerrik asko atzaldeon, etorri zarien guzti hori. Lehenik eta behin, Jose Antonio Ardantza Garro alkate ohiaren omenez adostutako minutu bateko isilunea egingo du. Bueno, hauen joztien, osoko bilkurarekin hasiko gara. Lehengo puntua, Vicente Ignacio Etxebarria Iriarte zinegotzi karguari uko egitea eta ordezkoa Josefa Gorosabel Madinabeitia izendatzeko proposamena. 2024ko martxoaren 11an, Vicente Ignacio Etxebarria Iriarte zinegotziak idatzia aurkeztu du adierazi zinegotzi karguari uko egiten diola. 2023ko maiatzaren 28an izandako udal hauteskundetan, Eusko Alderdi Jeltzalea Partido Nacionalista Basko hautagaitzaren zerrendan 8 zinegotzi izan ziren hautatuak. Eta Mariu Barretxena Zid, Jona Praiz Anzola eta Asier Mujik Altuna zinegotziek bere karguari uko egin diotenez, zinegotzia hautatu berria zerrenda horretako hurrengoa izango da, 12garrena, hau da Josefa Gorosabel Madinabeitia. Horiek horrela, ondoko proposamena egiten zaio udal plenoari. Lehenengoa, Vicente Ignacio Etxebarria Iriarte zinegotziaren uko egitea onartzea martxoaren 11tik aurrerako eraginarekin. Bigarrena, hauteskunde batzorde zentralaseri adieraztea udal korporazioaren iritziz, zinegotzi ordezkoa dela Josefa Gorosabel Madinabeitia. Hirugarrena, erabaki hau, hauteskunde batzorde zentralari jakinaraztea. Bale, bigarren puntua. Boskatu egiten da? Boskatzera pasatuko gara. Hau batez onartzen da, ez da? Hau batez. Bale, aurrera, bigarren puntua. 2024ko martxoaren 5ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Bale, hirugarren puntua, Garaia Parke Teknologikoa, ESECOP-en borondatezko kapitala handitzeko proposamena. Arzdeko udalak, Garaia Berrikuntza Gunea Sozietatea 2000ko abenduaren 25ean eratu zuen, Mondragon Korporazion Kooperatiba Fundazioa, Espritlur Sozietatea eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera. Gaur egun Arrasatek udalak, Garaia Parke Teknologiko Kooperatibaren kapitalean duen zenbatekoa, 1.976.691,04 eurokoa da. 2020 urtean, Arrastek udalak Garaia Parke Teknologikoari 57.689,76 euroko aurrerakina eman zion. AE13 Garaia esparruaren sarrerako biribilgunearen lanak finantzatzeko. 2024ko otsailerako aurreikusitako diruzaintza premiari erantzunez, bazkide sustatzaileek 550.000 euroko kapital gehikuntza egitea erabaki dute. Bakoitzak dagokion eunekoan. Arrasateri euneko 9,074 dagokixo. Hortaz, 59.925 euro. Arrasteko udalaren kasuan, 2020an sinatutako hitzarmenaren 8. klausula exekutatuko da eta udalak bere egunean emandako aurrerakinaren kontura joango da orain eskatzen den 59.925 euroko kapital sozialaren handitzea.
Eragiketaren emaitzarekin, udalak kooperatiban izango lukeen kapitala 2.026.616,04 euro dira. Horiek horrela, Ogasun Batzordeak ondorengoa proposatzen du. Bat, ontzat ematea, 59.925 euroko kapitalerako borondatezko ekarpen berriaren arpidetza. Bere egunean, Garaia Parke Teknologiko Kooperatiba Elkarteari emandako mailegu kapitalizazio partzialaren bidez. Bi, erabakia jakinaraztea udal kontuhartzaietzari eta Garaia Parke Teknologiko Kooperatibari. Hitzartzerik? Ander Garai? Bueno, atzalde hon danoi, gerturatu zareten herritar guztioi, maikideok atzalde hon. Bueno, puntu enten Garaia Parke Teknologikoko borondatezko kapital handitzeko proposamena mai gaineratzen da, proposamena hartutako erabaki bat. Nahi dana da, hemen berrestia, baina oposizioak erabaki hortan iritzi gutxi euki dugu. Eta segaitzik esaten dut hori, pizkat memori zain da, Garaia Parke Teknologikoan udalak dauko ordezkari bat, udalaren ordezkari bat. Kasu honetan, 2023ko uztaileko plenuan erabaki izan, Maider Morraz izango zala ordezkari hori, baina da, Arrasateko udalaren ordezkaria Garaia Parke Teknologikoan. Orduan, ordezkari hori junten da, ulertzen dut batzar nagusi eta kontseju errektoretara, eta bertan, hasi zan, komentatzen, ulertzen dut, Garaia Parke Teknologikoaren gainean behar bat zauela, eta bueno, erabakiren bat hartu bizala. Gizki ulertuta espadauko, ja abenduan, mai gaineratu zan, behar bat zauela, eta otsailerako behar bat zauela, diru behar bat zauela, eta 2024ko urtarrilean, Garaia Parke Teknologikoko errektore kontseiluan onartzen da kapital handikuntza bat. Onartzen da, 2024ko urtarrilean, ulertzen dut Arrasateko ordezkaria bertan zauela, Arrasateko udalaren ordezkaria, oza, gu guztion ordezkaria, baina gu guzti hori informatu gabe, hartzen da erabaki bat. Hor badau, idazkariaren txostena, gainera ikusten da, otsailaren 9 da, idazkariaren txostena, eta oposizioari udalbatzantako kidiei informatzen jaku 2024ko martxoan. Deitzen da batzorde bat, urgentziaz, obviamente, erabaki hau hartu behar dau udalbatza honek, ez alkatetzak, ez gobernu juntak udalbatzaren erabakia danez, eta udalbatzara ekarri bidanez, diktaminatu bida batzordean, eta bueno, ekartzen daue, batzordera eramaten daue, 2024ko martxoan. Abiz berbetan, gaia, ulertzen dugu, lantzen zoiela ja, abendua, urtarrila, otsaila, pasau 10 hilabete batzuk, guk ezer jakin gabe. Bueno, gure ustez hau, ez da bidia, zen dut, ulertzen dugu, guri udalbatzako kide moduan, eta udalbatza honek erabaki bat hartu bidauenean, usurpauen jaku erabaki horren eskubidea. Ze erabaki hartuta dau, zeia konsejo rektorian erabaki hartuta dau. Arrasateko udaleko ordezkaria egondan hortan erabaki hartuta dau, eta gainera, bueno, gero jartzen dau idazkariaren txostenian, ez? Baina, bueno, 24. artikulua Garaia Parke Teknologikoaren 24. artikuluan jartzen da, bazkide guztiak, bai eta disidenteak eta berteratu ez direnak batzar orokorran erabakien esanetara daude. Orduan, bueno, esanetara daude, erabaki hartuta dau, gainera ikusi geike erabakia datorrela soziokapitalistetik, ero, komentau, idazkariak irakurri dau bere diktamenian zeintzuk diezen, eta orduan, sozio horrek erabakitzen daude, ampliazio bat inbidala, gu gara, bazkide horietako bat. Eta, karo, gu gara, daukogu ordezkari bat, Garaia Parke Teknologikoan, hori onartu bida plenuan, plenora dator gaur, gu enteratzen gara, ja, hartuta dauen erabaki bat, lehenautik, bueno, gure ustez ez, horrenla ez, inbiko zan beste modu baten, eta gainera badauko adibide bat. Oin bi legealdi, jakionen gaineko erabaki estrategiko bat hartu behar esan zauen udalak. Jakionen, udal ordezkari bat zauen bebai.
Da udal ordezkari hori zan EH Bilduko bozeramailea. Mai gaineratu zanean jakioneko kontseiluan erabaki bat hartu bizala, erabaki hori ordezkariak egin behar zauen moduan ekarri zauen udalontara, udalontan batzordean landu zan, egon ziren batzorde ezberdinak, batzorde ezberdin horietara etorri ziren bai jakioneko pertsonak, Eusko Jaurlaritzako pertsonak, erabaki bat landu inzan, landutako erabaki batekin udalaren postura eraman zan jakionen asambleara, eta udalaren postura hori, kasu hortan izan zala, jakioneko akzioak saltzia, gero refrenda usan plenuan. Baina ezke prozesu bat inzan, esan etorri plenora, ja prozesu guztia inda gero. Orduan, gure ustez, prozesua ez da ondo inda, ez da udalaren ordezkaria izan, kasu hortan izan da, ero bere ordezkaria, ero udal gobernuarena, baina ez udalarena. Zer erabakia gube bai gaz hemen erabaki hartzeko, gube bai bozkatu bido horregaitzik etorri da ona. Orduan, garaia laguntzaren aldegaz, bai, baina ezke prozesua ez da izen egokia. Prozesua ez da ona izen. Usurpa huin jaku guri erabakitzeko eskubidea, gure ustez. Orduan, hau, pasatu dana, etorkizunari begira, porque guazen jartzen bebaiko etorkizunari begira. Bueno, badauz eta informian baitxa jartzen dau, ulertzen dela eskatu bidala viabilidade plan bat, eta honek bere ibilbide aukiko dau, gaur hasten da prozesu hau, baina ulertzen dugu bere ibilbide aukiko dauela ez kapital gehikuntzan, porque hau hartuko da erabakia, ikusiko dugu, erabakia zein dan, porque, claro, abertzaz kontatzen dan ez esku ertetzen bada pleno hontan, baina, gaido zer gauza izan alda, porque, ez dakigu, hau zer izan aldean hemendik irtetzen dana bozkatzerakoan, porque, enpresa pribatu bat da, eta ondala urte batzuk mai gaineratu zan gautxori esparruarekiko bebai konbenio baten gainean, eta hemen batzundako, Podemosendako dirua oparitzia zan, enpresa pribatu bateri, orduan gaur ez dakigu zer ringo dauen Podemosek, baina gaur onartuko balitz, ikusiko dugu, gaur onartuko da, kapital handiketa bat, baina gero bai esaten dau, beharrezkoa izango zala viabilidade plan bat, eta hor badau, garaiaren etorkizuna ikusteko, badaukogu beste pauso batzuk emateko, orduan ez gertatzeko orain arte gertatu dana, gu gutxienez informatuak izateko, erabakiak hartzen badiez etorkizunean, gutxienez denboraz, erabakiak hartzeko aukera izateko, eskatzen gauena da, batzorde berezi bat sortzea. Honen gaineko batzorde berezi bat, bertan informatzeko, eta hau ez gertatzeko. Eta gainera, aukera dana dau sortzeko, ze udala araudi organikoaren 39. artikuluak baimentzen dau. Batzorde informazioen gainean, esaten dau, informazio batzordeak iraunkorrak ero bereziak izan daitezke. Eta 39. artikuluak informazio batzorde bereziak dira, gai jakin baterako udal batzarrak eraktzea erabakitzen dituenak. Ezaugarri bereziak dituela iritzi diolak. Orduan ulertzen dut, aukera dauela, eta uste dut, hau berez gertatzeko, eskaera luzatzen dugu, udalbatza honi, urrengo udalbatzan, proposatzia, sortzia, gai honekiko espezifikoki dan, batzorde bat, bereziki ez gertatzeko. Ze gaur hartuko da erabaki bat, hartuta dauen erabaki bat, oposizioarekin kontau gabe, eta ez oposizioarekin, hemen 21 zinegotzi gara, eta 21 zinegotziekin ez da kontau erabaki hau hartzeko, ze ja hartuta dau kontseilu errektorian, orduan, guk, garaia laguntzearen alde bai, baina prozesuarekin ez gazadoz. Orduan, ez dugu babestuko. Eskerrik asko. Bai, Aritz Murua. Bai, arratsalde on denoi. Desde el Grupo Municipal Socialista de Arrasate apoyamos esta propuesta de ampliación de capital, ya que queremos contribuir a que las empresas del Polo Garaia continúen una labor que consideramos positiva para la formación de futuros profesionales y así como su participación en la innovación que contribuya a mejor las perspectivas de futuro para las empresas, con lo cual nuestro voto será a favor. Pero es verdad, parte de lo que ha dicho el PNV, que no han sido las mejores formas. Eba, hartuko zuitza, ez? Eba, buin. Bai, galdetu duzu,
kasu honetan alkatea bere burua edo gobernua ordezkatzen duen, alkatea herria ordezkatzen du Ander, eta hori badakizu. Eta naiz, eta 1000 aldiz gauzak errepikatu ez dira egi bihurtzen, ez? Zuek esan duzue, ez dugula oposizioarekin kontatzen, zuek izan duzuen jarrerarekin nola aurpegiratzen nola ausartzen zara guri hau aurpegiratzen? Hilabete bat euki duzue, ez? Ikusteko, ez dakit. Euki duzuen jarrerarekin aurreko legalizan eta aurrekoan ere, ez dut ulertzen nola eskatzen duzuen denbora gehiago. Zuek ekarri duzue gauzak plenora zuzenean, gurekin kontrastatu gabe. Orduan, guk nahi duguna da gauzak beste modu batean egitea, egiten gaude, eta probatuko dugu, besterik gabe. Bai, zuri erantzutearren, Ander, ez da egia esaten nahi zarena. Ez da egia. Zuek dakizue kontseilu errektoratik aurretik, pasau bari aurretik, badakitzue zein dan garaiak momentu honetan daukon arazoa, kreditu arazoa, badakitzue perfectamente eskatu duten kapitalaren aportazio voluntarizua gure kredituaren kontra doiela, hori dakitzuzuk oin hilabete, eta oin astebete bozeramale batzordean, zuei, biei, esan izuen, edozer informazio nahi baduzue, etorri nire gana eta esplikatuko dutzuet. Ez duena balio da, aukerak eukitzea, eta gero plenora etortzea gezurrak esatera. Ez da egia ez dozula eduki aukerarik aulantzeko gurekin, eta bozeramale batzordeko aktan jasota dago. Orduan, gaur esan dozuna, ez da egia. Guk konpartitu dugu problema hauzuekin hasieratik, eta eukidozue bozeramale batzordetik onaino informazioa jasotzeko. Errezena da etortzea ona, esaten ezaizuela aukerarik eman. Baina berriz esaten dut, esaten zabitzena ez da egia eta akreditatuta dago. Ander Garai. Bueno, a ver, ebaki, alkatea ez doie alkate moduan, Garaia Parke Teknologikora. Ez doie, alkatea doie, udalbatzak, horrela erabakita, ordezkari moduan, ez alkate moduan. Udalbatzaren ordezkari moduan. Gero esan duzu gure zelan ingauen gauzak, eta esplikau dute, hemen 2015 legealdian jaki honekin zelan inzien gauzak, eta oin zelan dabizen itzen gauzak. Eta ez, maider ez dut gezurrik esan. Guk informazio hau, eta esan dute, guk informazio hau jasotzen dugu 2024ko martxoaren amaieran. Urgentziaz deitutako bozeramaile batzorde baten. Ogasun batzorde baten. Bi egun berandu hau, bozeramaile batzordean hitz egiten da, honen gainean, eta zuk esaten duzu nahi dozuen informazio guztia daukogula. Baina ni ez nabil hitz egiten 2024ko martxoaren ostetik aurrera. Ezkerabaki hori hartu zen 2023ko urtarrileko Konseju Errektorian. Erabaki hori hartuta dau, en el Consejo Rector, Polo Garaian. Hartuta dau. Orduan, guri ematen jakun informazioa da, erabaki hori hartu eta gero, ero ez da horrela, ero ez hartu urtarrilan erabakia. De hecho, abenduan, gaia ateratzen da, eta ematen da, tarte bat, lau bazkideek erabakia lantzeko. Eta urtarrilean onartu itzen da, en el Consejo Rector. Errektore kontseiluan, onartu itzen da, orduan, guri ez jaku informa hau. Informa jaku erabaki hartu da, eta oin plenotik onartu behar da erabaki hori. Baina erabakia hartuta dau. 2024ko urtarrilean. Eta imaginatzen dut, errektore kontseilu horretako aktan egongo dala jasota. Orduan, ni ez nabil esaten, efectivamente, azkenengo bi hastietan eukidugu aukera galdetzeko eta guk ez dugu dudan jartzen, erabakia lege barruan dauela, esan dut gu Garaia Parke Teknologikoari laguntzaren alde gazela, ez dut jarri hemen dudan horretarako ezer. Esan duten bakarra da, prozesua ez dala ondoin, eta prozesua ez da ondoin, hartzen danean erabaki bat, hemen konsultau gabe, ze erabakia plenuaren eizen biko zan, plenuaren ordezkaria dau Garaia Parke Teknologikoan.
Eta plenoari informau jako erabaki hori hartu, eta 2 hilabete berandu hau. Hori da nabien esaten. Ez dut inungo gezurrik esan. Erabaki hartu baino lehen hau, debatiru bizan udaletxian. Hori da nabien esaten, eta hori da jakionen intzana. Erabaki hartu baino lehen hau, ona ekarri informazio guztia partekatu eta erabaki bat hartu. Eta erabaki hori eraman garaia parke teknologikora. Gero etorriko zan pleno hau eta gero erabakiko zan pleno hontan, baina eske erabakia ia egongo zan aztertuta. Eta horregaitzik eskatu dut 2. puntuan batzorde berezi bat sortzia. Hau berriz ez gertatzeko, batzorde berezi hortara eramateko hemendik aurrerako erabaki guztiak, baina denboraz. Kontseilu errektorian onartu baino lehen hau. Duanez, gezurrik ez dugu esan. Gezurrik ez dugu esan. Esan dugun bakarra da guri informatzen jaku. Berandu eta erabaki hartu, eta gero, eta erabaki hartu bada urtarrilean. Eta ona etortzen bada informazioa martxoaren bukaeran, erabaki hartu eta gero informau jaku. Beste barik, eskerrik asko. Bueno, Ander, begira, nik apur bat ebakin nago. Osea, zuek ez dutxu zuen bete prozedura hau, asmatzen zaitzen prozedura hau, zuek ez dozuen hain zabitzioin eskatzen. Guk ez dugu ezer gaizki egin, ni eta gure bestekide batzuk ordezkarixak gara, leku askoetan, eta kooperatibaetan batzutan bai, eta beste leku askotan zuek dakitzuen bezala. Kontseilu errektorrea horreitan erabakiak hartzen dira, baina aktan oso argi agertzen dan bezala, agertzen da erabaki hori ekarriko dela ona eta referendauko dela hemen. Eta hor da oposizioa sartzen dan momentua. Baloratuko dugu komisio hori sortzea edo ez, noski baloratuko dugula. Kuriosua da zuek oin arte ez sortzia komisio hori. Gaur egun garantzia dukona, orain arte ez da euki. Ez da? Zatik zuek erabakiak hartzea hartu izan dituzuenean garaiaren inguruan, zuek prozedura hori ez dozue bete. Zu eskatzen ari zaena zuek ez dozue bete. Baina zuek eman ez duzuena gu ematen ari gara. Hau da, guk ez dugu neuk informazioa, nik zuri eskaini notzun. Eta aritzeri ere bai. Eta etzara etorri neregana informazio eske. Zatoz, plenora, esaten, eskatzen, zuek inoiz egin ez dozuena. Hala ere, komisio horren sortzea edo ez, baloratuko dugu. Noski baietz. Zerbait gehiago? 2. puntua. Bosketa, klaro. Bosketara pasatzen gara. Kapital handitzeko proposamenen alde, proposamenen aurka, abstentzioak, Amairu baiezko eta 7 abstentzio. Bale, onartua gelditzen da. 2. puntua, kontratazio prozedurak arautzen dituen udal ordenantza. Onartzeko proposamena. Arsdek udalak 2011an onartutako kontratazio administrazio prozedurak arautzen duen udal ordenantza aldatu beharra dauka eta sektore publikoko kontratuen araudi berrira egokitu. Horiek horrela, ogasun batzordeak honako proposatzen du. 1. Hasiera batean onartzea Arsdek udalaren kontratazio administrazio prozedurak arautzen dituen udal ordenantza, 2011ko apirilaren 7an udalbatzarrak onartuako aurreko ordenantza ordezten duena. 2. Toki araubidearen oinarriak arautzen duen legearen 59. artikuluan xedatutakoa betetzeko, ordenantza hori jendaurrean erakustea 30 eguneko epean interesdunek aztertu dezaten eta bidezkotzak jotzen dituzten erreklamazioak eta iradokizunak aurkeztu ditzaten. 3. Ordenantza behin betiko onartutzat jotzea erakusteko aldi horretan erreklamaziorik edo alegaziorik aurkeztu ezean. Hitzartzerik? Bozketa eskatzen da edo ez? Onartua gelditzen da. 5. puntua, alkatearen ebazpenen berri ematea. 6. puntua, galde eta eskaerak. Ez daude? Agur Nejuldain. Atzaldeon danoi, eta eskerrik asko tortzeagatik. Nahi dut hitz batzuk esan Jose Antonio Ardanzagatik, bai? Pasión por Euskadi, horrela ditzen da 2011 urtean Jose Antonio Ardanzak idatzitako liburua. Eta horrelakoa izan da bera,
Euskalduna, abertzalea, bakezalea, zintzoa eta langilea. Euskaderengatik eta Euskaldun ondako. 1989 urtean, Arrasatearrok berautatu genuen gure alkate bezala. Demokrazia garaiko lehen alkatea. 1993an, Gipuzkoako aldun nagusia aukeratu izan zen, eta ondoren 1995ean Euskadiko lehendakaria izendatua izan zen. 14 urteetan zehar izan genuen bera lehendakari. Gaur egun zorionez dugun Euskadi sendoaren oinarri askotan bera izan da sortzailea eta eragilea. Sufritu zituen, Arrasatetik hasita. Gara ilun asko, Ardantzaren lan ereduan oinarriak elkarrizketa, bizikidetza eta bakea, bakearen gizona. Etaren urte ilun eta gogorretan, Ardantza Euskadi eta Euskaldun ondako lanean. Bakean, bizi eta lan egiteko, Ardantza eredu, etaren aurkako gizartean Euskadi aurrera eramaten. Euskadi baten buru izendatua 1985ean, eta Euskadi hobeago bat utzi zuen 1989ean. Bizitza osoan politikan. Bizi osoa Euskadirengatik eta Euskaldun ondako. 2024ko apirilaren 8 arte. Pasión por Euskadi. Eskerrik asko lehendakari, eskerrik asko bihotzez, gora Euskadi eskatuta. Beste batek hitza, amaitutzat bukatzen da. Ematen da.